Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Eneko Egiguren etorriko da Erronkarin martxan jarri duten gidari artzain eskolari buruz hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1927an, Bilbo tropa frankisten eskuetan erori zen. Burdinezko harresia diseinatu zuen Alejandro Goikoetxea ingeniaria, planoak eskuan, bandoz aldatu zen eta traizio honengatik amaitu gabe zegoen punturik ahulenetik egin zuten eraso frankistek. Aurreko egunetan borroka latzak izan ziren Artxanda inguruetan gudarien eta frankisten artean. Lehen hauek herritarren ebakuazioa lagundu asmoz etsaiari denbora irabaztea zuten asmoa. Tropa frankistak azkenik oposiziorik gabe hirian sartu zirenean desartu bat aurkitu zuten. Aurreko egunetan 200.000 lagunek egin zuten ihes oinez Santander aldera, hegazkinen bonbardaketak pairatuz bidean. Kolpistak Bilbora sartu ziren 3 bide ezberdinetatik. Legionario italiar bat izan zen lehena, Carlton hotelera iritsi, ikurrinak kendu eta Espainiako bandera jarri zuena. Frankistek berehala 100 lagun fusilatu zituzten eta 30 preso garrote bidez exekutatu. Milaka izan ziren abertzale izatea egotzita espetxeratuak eta asko lan behartuen betaliotara igorri zituzten. Bilboko alkate berriak, Jose Maria de Areilza falangistak, era aktiboan hartu zuen parte errepresioan. 1949ko egun berean, Arrasaten zenbait ezkertiar eta sindikalista atxilotu zituzten, biharamunean Franko herria bisitatzeko abaitzen. Arrasate pertsona ezkertiarrez garbitu nahi izan zuten agintari lokalek. Urrengo eguneko harrera hotza izan zen Debagoienan, falangista gutxi batzuek egindako oihu abegitsua kenduta. Donostian uda pasatzen ari zen Franko diktadore fascista eta Arrasateko Monterron kondearen jauregira gonbidatu zuten. 2 hilabete beranduago, udalak Franko Arrasateko ohorezko alkate izendatu zuen Santiago Bastida alkate frankistaren eskutik. Urte batzuen ondoren, 81ko ekainaren 19an, Juan José Crespo Galende Kepa alderdi komunista berrosatuko euskal presoa hil zen Gosegreban, Herrera de la Manchako kartzelan. 79an atxilotu zutenean, Billy el Niño eta enparauek basatiki torturatu zuten, eta hauen zigorgabetasunaren beste adibide bilakatu zen beraiek hedabideetara filtratu zuten argazkia, non Cresporen aurpegia ikustiteken erabat kolpatua. Preso politikoen espetxeko baldintzak salatzeko hasi zuen baraualdia amaiera arte eraman zuen, 97 egunez eutxiz. 1989ko ekainaren 19an, hegoaldeko udalek euskara hutsez jardutea legez kanpoko jo zuen Espainiako auzitegi gorenak. Aizarna Zabalgo udalak 92an onartutako ordenantzaren aurkako epaian esan zuten hori diskriminatzailea zela. Erroldaren arabera, 544 biztanletik 541 euskaldunak ziren, eta 3 soilik erdaldunak. Pertsona hauek sekula kexatu ez baziren ere, idatziak ulertzeko eran bidaltzen zitzaizkien edo tramitazioak gaztelaniaz egiteko aukera bermatzen zitzaien. Espainiako auzitegi gorena tartean sartu zen gaztelania inposatzeko herririk euskaldunenetan ere. 2000 urtean, Demoek Lapurdiko biltzarraren 1989ko aktak eraman zituzten poko artxibotik. Desobedientzia zibila praktikan jartzeagatik ezagun egin zen Demokrazia Euskal Herrian taldeko hainbat kide poko departamentuko artxiboen egoitzan sartu eta agiriz betetako hainbat kutxa atera zituzten. Hartutako dokumentuetan Lapurdiko biltzarrak Frantziako iraultzaren garaian hartutako erabakien akta liburua zegoen. Eta bertan, 3 euskal probintziek soilik osatutako departamentuaren alde egiten du, eta Biarnoarekin batzearen aurka azaldu. Poliziak 15 demo atxilotu zituen urrengo egunetan, eta horrekin Ipar Euskal Herriaren burujabetzaren aldeko ekimenak oraindik eta oihartzun gehiago lortu zuen. Azkenik, 2017an, inoiz egin den AHT-aren aurkako margoketarik handienaren bideoa zabaldu zuten. 80 metroko luzera eta 10 metroko garaiera zeuzkan AHT Tap Stop esaldia egin zuen mugitu mugimenduak, Castejon eta Lesbes udalerri nafarren artean ordurako eraikia zegoen 14 kilometroko plataforman. 2 urte eta erdiz geldirik izan ostean, eraikuntza lanei berrekiteko erakundeen asmoa salatu nahi izan zuten. Atentatu ekologikoa ziren lan horiek ustelkeria putzu bat baino ez zirela salatu zuten, gutxi batzuek erabiliko zuten garraiobide elitista bat eraikiko zutela. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, bisita gidatua.
Sanferminak etxekoetarako, udaletxetik hasita, arratsaldeko 5:00. Larunbatean, kontzertu arkitektonikoa Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 6:30. Eta azkenik, igandean, La Media San Fermin lasterketa. 21 kilometrokoa 10 gutxitan, 10 kilometrokoa 11:30 eta 5 kilometrokoa 12:30. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 2041ean Nafarroako biztanleriaren ia eren bat atzerrian jaiokoa izango da. Lehenengo puntuan, etorkinen etorrerak jaiotza tasa igotzen lagunduko du datozen urteetan. Bigarrenean, 15 urte barru komunitateak 750.000 biztanle baino gehiago izango ditu, aurre ikusitako erritmoan orain baino 9% gehiago. Argazki nagusian, Kataluniako konpainiak atzo aurkeztu zuen bere sukaldaritza komedia Gaiarre antzokiaren aurrean, humorez, musikaz eta publikoaren konplizitatea bilatuz. Honen titularrean, La Kubanak festa bat prestatzen du. Kataluniako konpainiak umore, musika eta zapore dastaketa bat ekarriko du Gaiarre antzokira Sanferminetan zehar. Tartean, horiz, Victor Muñoz Liverpoolera doa. Bestetik, artea, gorrotoaren aurkako antidotoa. Goiko ezkerreko berrian, Trumpek eta Iranek bakea zigilatu dute Beiruteko tentsioek mehatxatuta. Eskuineko berrietan, epaileak Zapateroren alabak eta idazkarea auzipetu ditu. Ondoren, Sánchezek ez ditu hauteskundeak baztertzen aurrekonturik ez badago. Azpian, 59 urteko emakume bat hilda Aranzadi igerilekuetan uretan. Jarraian, Nafarroak 2 hegaldi berri eskaini ditu Bartzelonara eta Sevillara. Behan, gero abaik Txibitek euskararen alde urrats eraginkorragoak ematea proposatzen du. Ondoren, bioekonomia Nafarroako industria trantsizioa gudatzeko. Azkenik, itxaropen garrantzitsua Nafarroako zetak taldeak Bilbon eskaintzen duen ikuskizun bikoitzarentzat. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek Iranekin akordioa sinatu eta gerratik erretiratu zen bere helburuak lortu gabe. Ameriketako Estatu Batuak kritikak baretzen saiatzen dira eta baieztatzen dute ez dutela Persiar erregimena finantzatuko. Irudi nagusian, Nagore hondartzan dagoen itoizko urtegiko urak atzoko egun itogarriari aurre egiten lagundu zuen. Honen titularrean, beroak okerrera egingo du Nafarroan. Igandetik aurrera areagotu egin daiteke eta 38 eta 41 gradu artean egon daiteke lurralde gehienean. Eskuineko berrietan, epaileak Zapateroren 2 alabak dirua zuritzea leporatu die. Ondoren, Maria Txibite, euskara bere hizkuntza propioa hobekuntzan. Azpian, radon gas maila altuek Arantzako klinika ixtea behartu dute. Goiko berrietan, Liverpoolek Victor Muñozen kaleratze klausula ordaintzen du. Osasunak 19 milioi poltsikoratu ditu akordiotik. Klub gorriaren historioko salmentari garrantzitsuena da. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Estatu indarkeriaren 31 euskal biktima aitortu ditu Espainiako gobernuak. Lehenengo puntuan, memoria demokratikoaren legean oinarrituta, poliziak eta talde parapolizialek 1979 eta 83 bitartean hildakoen zerrenda egin dute, eta erdiak daude lotuta Euskal Herriarekin. Bigarrenean, gobernuaren aginduz aitortza gomendatu dituen batzordeak kanpoan utzi ditu erakunde armatuetako kide zirela hil zituztenak. Argazki nagusian, Donald Trump Iranekiko akordioa sinatzen. Ezkerrean Emmanuel Macron Frantziako presidentea duela, eren egun gauean, Versaillesen. Honen titularrean, Versaillesko hitzarmen bat Trumpentzat. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Frantziako hiri historikoan sinatu du Iranekiko akordioa, eta ez dute ekitaldirik egingo Suitzan. Beheko berrietan, alkate abertzaleak elkarrekin, nazioa aitortzaren alde. Bestetik, euskara Nafarroako hizkuntza propio izendatzea, Txibiteren proposamen zehazgabea. Goiko berrian, euskarazko zinemaren errolda egin dute Samara Beltek eta Josu Martinezek. 1277 film 20 urtetan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Txibitek euskara bertako hizkuntza gisa kokatzen du eta PSN etorkizunari begira.
Maria Txibite lehendakariak atzo Iruñeko parlamentuan Euskara lurralde osoaren hizkuntza gisa ezartzen duen hobekuntzaren modifikazio bat defendatu zuen. Hezkuntzan duen garapenean arreta jarriz eta ezagutza unibertsala helburu hartuta, inposatu gabe bada ere. Argazki nagusian, memoranduma sinatuta negoziaziorako ordua. AEBek zein Iranek garaipen gisa hartu dute gerra amaitzeko memoranduma, barne kritikei aurre eginez. Ezkerreko berrian, EH Bildu eta EAJaren subiranotasunaren aldeko ekitaldi bateratua. Beko berrietan, Lakuak proposatutako lege aldaketak autobide arautzailea energia berriztagarriak zabaltzeko eta Urdaibaiko legea aldatzeko. Azpian, osasuna. Osasunaren historiako fitxaketarik handiena. Victor Muñoz Liverpoolera 40 milioiren truke. Ondoan, Azkena Rock Festival. Imelda Mei eta The Hives Mendizabalako zelaietan bero itogarri batek hartu ditu. Eskuinean, San Joanak. Hainbat herritan guztia prest da udari ongi etorria festa giroan egiteko. Azpian, musika. Bilbao BBK Legends Morelo eta Isakekin. Azkenik, zinema. Estreinaldiak eta Gaizka Izagirreren iritzia. Hau ez da Suedia. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Irati Jimenez, ikerketa batzordean ez dugu frogarik ustelkeria egon denik egiaztatzeko. Besterik da zer dioen epaitegiak gero. Nafarroako lan publikoen esleipena aztertzeko sortutako ikerketa batzordeak amaitu ditu bere saioak. Batzordeko buru eta parlamentari Irati Jimenez izan dute metropoli foralean. PSNek gero abaik eta EH Bilduk ondorioztatu dute ez dela politikoki esku hartu adjudikazioetan. Haien esanetan, Nafarroako gobernuak Akziona eta Serbinabar enpresekin izainiko harremanetan ez da ustelkeriarik frogatu. Eskuineko berrietan, goian, Oier Sanjurjo. Arnasketa funtzionalak osasuna eta errendimendua hobetzen laguntzen du. Oier Sanjurjo futbolari ohiak arnasketa funtzionalaren inguruko proiektu berria abiatu du. Arnasketa ohiturak hobetzea eta jaiotzetik dugun arnasketa eraginkorra berreskuratzea ditu helburu. Praktika honek osasunean ongizatean eta errendimenduan eragin zuzena duela nabarmendu du. Azkenik, Urtzi Iraizoz, 3D inprimagailuaren bidez txistuak egiten hasi gara. Urtzi Iraizoz txistularia, harmonia irakaslea, musikari garaikidea eta matematikaria da. 3 dimentsioko inprimagailuaren bitartez txistuak egiten hasi da egurrezkoaren kalitatearekin. Urtzi Iraizoz metropoli forala saioan izan da. Harekin batera, Alfonso Iturria txistularia handia etorri da. Bien artean zenbait lan jo dituzte txistu berriarekin. Kaixo eta ongi etorri gurera, Eneko, zer moduz? Kaixo, egun honik. Plazer bat zuen izatea. Gaurkoan gidari eskolaren izenez dut, gidari eskolaren inguruan hitz egitera. Beraz, hitz emango dizut, Eneko, beto azaltzeko. Zer den gidari eskola eta nondik sortu zen? Bueno, gidari eskola sortzen da, orain dela 4 urte edo, gutxi gora bera, behar batetik. Azken finean, gauza hauek beharretatik sortzen dira, ez? Bere garaian erronkariko batzorde nagusia ikusi zuen behar bat zegoela. Historikoki abeltzain izan den baiara bat edo ibar bat transformatu izan du da sektore turistiko edo ekonomi hori dago hor garatu egin da sektore horretara. Horrek suposatzen duenarekin. Onerako eta txarrerako ere. Hau da, gune hori turismoak harrapatu du eta abeltzaintza berantz jo du. Orduan, hor bi aukera geneuzkagun komunitate bezala. Hori da, piztina batera sartzea bezala. Eta igeri egiten ez dakizu, eta juten zea itotzen, beruntz, eta hor bi aukera dauzkazu. Edo ito eta hil, edo hanka lurzoruan jo, eta bultzada bat
jo eta goruntzekin, ez? Orduan, bigarren aukera horrekin gabiltza. Egoera honen aurrean, zuek erabaki zenuten gidari eskola sortzea, eta zer da egiten duzuena, edo zer da zuen egitasmoa egoera honi aurre egiteko? Bueno, azkenean, sektorea dauzkan arazoei ez diogu erantzun zuzen bat ematen, ze arazoak asko dira, bertakoak eta globalizatuak mundu mailan ere, baina gure asmoa bai da, laguntza txiki hori edo aportazio hori jartzea, ez? Ulertu genuen hezkuntza estrategikoa dela. Estrategikoa zergaitik, betidanik izan diren lanbideak eta gurasoetatik semetara transmisio hori egin denen heinean, berdin zaite, arotza, igiltzeroa, dena delakoa, lanbide guzti horiek badaukate hezkuntza arreglatu bat. Hau da, FP bat, erdi maila edo goi mailako egiten duzu, eta hurrengo egunean lanean zaude, ez? Baina artzaintzak ez du hori izan, horregaitik, ezagupen hori, historikoki egon diren ezagupen horiek galtzen joan dira. Eta ez da errelebo hori eman. Horri alde batetik, beste alde batetik ere, esan dezakegu, bere garaian, 70-garren hamarkadan, estatu mailako estrategia bezala, industrializazioa izan zen. Orduan industrializazioak zer behar zuen? Mano de obra edo eskulana, eta nondik hartu zuen? Herrietatik. Herrietatik, hiriburuetara aldendu zen jendea, eta orain gabiltza gaur egun hitz egiten mantra despoblazioari buruz, eta orduan, de aquellos polvos, estos barros, lodos, esaten dena, horrela gabiltza. Da horri buelta ematea oso zaila da. Gidari Artzain Eskolak planteatzen duena da, ez du ezer berri asmatzen, baizik eta, lehengo behintzat, eustea edo errekuperatzea, lehengo jakinduri hori eta manejo hori, baina gaur eguneko erramintak erabiliz. Okerrez menago Erronkarin kokatu duzu eskola. Zergatik bertan? Zergatik Erronkarin? Konparatu genituen beste ibar batzuek edo bailara batzuek zeukaten aktibitatea sektoreekiko eta ikusten genuen Erronkarin zegoela oso maila bajuan. Hau da, gazteek mugimendu pixka zegoen baitzaraitzun bai aeskoan, gazteak inkorporatzen ziela sektorera, ez nahi beste, baina bai zerbait, eta baita ere, aragoin, Antso eta Etxoaldean ere berdin, baina Erronkarin hori zegoen geldi. Orduan, esan dizudan bezala, beharretik sortu zen ideia, beste eskola batzuk sondeatu genituen, Pirinio eje horretako beste eskola batzuk, bai Arantzazuko Gomiztegi Artzai Eskola, hau da estatu mailako lehengoa, 30 urte daramatzate, 30 promozio, gero baita ere Aragoiko La Estiba Artzai Eskola, hauek Txistau baiaran daude, San Juan de Planen, eta baita ere Ripolen dagoen Eskola de Pastors y Pastores de Cataluña. Modelo desberdinak, eta batzuk 18 urtekin, beste batzuk 5 urterekin, eta gu ez genuen ulertzen nola eje Pirenaiko horretan Artzai Eskola zeuden lurralde guztietan, eta zer esanik ez beste kaldean, iparralde eta Frantzian, han gainera reglatua, hezkuntza, eta Nafarroan ez genuen ulertzen. Orduan, esan genuen laguntza eskatuko dugu eta aurrera joko dugu honekin. Askotan aipatzen da, orain aipatzen zenuena, lehen sektorean badagoela belaunaldi aldaketaren edo erreleboaren falta hori. Zuk zer moduz ikusten duzu orokorrean Nafarroan edo? Baina ez Nafarroan. Pasaren astean kongresu baten egon ginen Andaluzian eta arazoa berdina da. Bai hemen, bai estatu mailan, bai Europan, danean, esan nahi dut, azkenean duintasun hori galdu egin du edo betidanik galduta egon da lanbide honetan. Eta errelebo hori oso erreza da. Soldata duin bat,
ordutegi duin batekin, eta hori konponduta dago. Orduan, bueno, orain bai daude erramintak, bai digitalak, bai kontratazioak, eta bar, ze demanda dago sektoretik kontratazio horiek egiteko laguntza bila, baina ez dagoena da, hor kantera bat, erantzuteko demanda horri. Eta, bueno, erraminta txiki hauekin, konziliazio maila batera iristea da helburua, epe labur batera, eta duintasuna emotea lanbideari. Orduan, karo, hor daukagunean lanbide bat, besteak bezalakoa denean, edo mailakatzen denean, arazoa konpontuta dago. Eta gainera da, lanbide duin eta oso interesgarri bat. Ze beti izan da, artzaintza oso esklabua dela, eta arrazoiz, eta rentagarritasuna ez dela bideragarria, eta arrazoia zeukaten ere, baina zer da hobe? Fabrika baten, produkzio kate baten egotea 8-10 ordu? Ez dakit, zer esan. Ni nahiago dut nire askatasuna eta zubirotasuna izatea landaremu baten, baina horretarako baliabideak eta erramintak jarri behar dira mahai gainean. Errelebo falta dago, kantera falta dago, baina gaur egun hartzaile edo abeltzain falta dago? Baita, ez da la pescadilla que se muerde la cola esaten dena, ez? Azkenean herri txiki baten ez badago jenderik, ni urtzainkitik nator, eta ez dakit, 60 lagun bizi izango gera urte osoan, eta gainera, helduak, gehiengoak. Hau da, non dago jende gaztea? Bueno, jende gaztea duintasun edo bizi proiektu bat behar du. Eta horretarako, etxe bizitza eta, bueno, lanbide duin bat edo beharrezkoa da. Erreleboa dago, bueno, bilatzen ari gara. Hau ez da proiektu bat, hartzaile eskola bat, soilik Erronkari bailarara edo Nafar Pirinioara zabali dagoena, baizik eskualde territorio guztiari, eta etor daiteke ikasle bat Kadizetik, adibidez, ulertzen. Hori, azkenean asmoa da pixkat, ezagupen horiek mahai gainean jartzea, eta gero laguntza prozesu horretan ere parte hartzea, ikasle horiek beraien proiektua aurrera eramateko oso gaitza dena, ez da erreza, edo beste batzuentzat lan egiteko. Hori bai dauka demanda gaur egun. Eta gai horren gainean daukagu barneratuta edo pentsatzen dugu askotan, ikasketa hauek edo hartzaile eskolak daudela zuzendua, abeltzainen semeri zuzendua dagoela, ez? Eta hori ez da egia. 80 baten edo beste hartzaile eskolek, ikasleek, hiriburuetatik datozte. Gauza bat da, gero, beraiek zer daukate buruan, argazki politori portuetan makila eta txakurrarekin, eta gero eguneroko lana zein den eta aurrera jarraitu behar den. Baina, bueno, hor dago irtenbide bat. Eta migratzaileekin ere, berdin, hor dago aukera. Orduan, azkenean, zabaldu egin behar da ikuspuntu hori, aldatu behar da pixka txipa, eta eusteko pixka zumeder hortatik joaten ari den jakinduri eta eskulan hori, ez? Zein dira gaur egun hartzen batek aurre egin behar dieten erronka nagusiak? Bueno, alde batetik beraien eskuetan ez dago merkatuaren balioaren, bere produktuaren balioaren prezio ez dago beraien esku. Osea, globalizazio, mundu globalizatu baten barnean gaude, eta insumoen prezio horiek beraiek ez dituzte jartzen. Orduan horren ondorioz, beraien produktuak ere, prezioa beste norbaitek hirugarren bate jartzen du. Gero, gizarte mailan ere, elikadurak kontzeptua ere globalizatua dago eta ez diogu ematen produktu horiei daukaten balioa. Osasun balioa eta balio ekonomikoa beste aldetik. Ez gaude bakarrik erosten elikagai bat.
osasuna gabiltza erosten ere, azkenean ganaderitza estensiboko produktu bat da, horrek ematen duen bermearekin. Eta, karo, pentsatzen dugu, azkenean ganaderitza estensiboa estrategikoa dela, ze ez da bakarrik jaki bat nahi gainean jartzea. Horrek dauzkan inguruan beste komponente asko dago. Biodibertsitatea zaindu, paisaia landu, eta abar, ez? Eta hori ere presioa dauka. Hori ere ordaindu egin behar da, eta ez da ordaintzen. Orduan, hori gutxika mezu hauekin, diskurtso hauekin, gizartean inokulatu edo barneratu egin behar da. Eta eskaini edo elikagai horiek ere diferentzia hori eman etiketetan, eta esan, zu ordaintzen zabiz hau, baina jaten zabiz hau ere. Eta honek, atzetik diskurtso bat eta osasun bat ematen ari dizu, ez? Zuek planteatutako Gidari Eskolan aurrera egiten ari zen proiektu honetan, prestakuntza programa 700 ordu baino gehiago ditu, ez dira 2 klase horrela. Ez. Bertara doan norbaitek zer aurkituko du? Preinskripzioak zabalik daude, orain. Pasaden larun batean Erronkariko gazta egun barruan ofizialki aurkeztu genuen Gidari Eskola hezkuntza proiektua eta preskripzioak zabaldu genituen. Norbaitek bere izena eman nahi badu gure web horrian sartu gidarieskola.com eta hor dauzkazu formulario bat zure datua jartzeko. Epe hau amaituko da abuztuak azkenean, eta gero bai joko dugu matrikulazioa egitera. Baina matrikulazio hori egiteko selekzio prozesu bat egin behar dugu. Azkenean 8 ikasle parte hartuko dute lehenengo promozio honetan, eta aukeraketa bat egongo da. Eta hor, balore desberdinak aztertuko ditugu, bokazionalak, lehenengoa, zeren ikasleak argi izan behar du nahi duela onera jotea, zehatzetik lan handia dago bai humanonki edo, eta baita ere ekonomikoki lan handia dago, eta hor aukera ematen zaio bai hezkuntza eta bai etxe bizitza izateko bertan Erronkarin. Orduan, lehenengo promozio edo ganaderitza estensiboko gradu hau urrian hasiko da, 2026ko urrian, eta datorren urteko ekaina bukaeran 25ean amaituko da. Eta hor emango ditugu edukin teorikoak, neguan, bai azaro, abendu, urtarri eta otsailean edukin teorikoak, teoriko eta praktikoak, neguko praktikak egongo dira ere, eta baita ere bizitak. Hezkuntza bizitak beste esplotazio edo ustiategi batzuetara, beste modelo batzuetara, beti daukagu buruan ere esnea edo haragia dela etekina, baina beste modelo batzuk daude beste etekin batzuekin, beste artzain eskola batzuetara, edo hemen Zunbeltz test espazio horretara, bere praktika edo jarraitzeko bertan. Azkenean, bisitak egongo dira, 80 ordu inguruko bisitak, ia 400 ordu teorikoak, eta gero beste 260 ordutik gorako praktikak. Horiek udaberrian izango dira. Hitzarmena sinatu ditugu ere beste kaldekoekin, bertan beraien bordetan praktika horiek garatzeko, Erronkari barrean 8 tutore dauzkagu, behiekin, ardiekin eta behorrekin. Tutore horiek gainera hezkuntz bat jaso dute, ze beraiek jakinduria badaukate, baina gero beste gauza bat da jakinduri hori transmititzea, orduan hori ere ikasi egin behar da. Eta gutxi gora bera proiektua 180 batean badaukagu itxita, 4 gauzatxo faltadia hor, eta asmoa da hemendik hilabetera edo dena izatea egutegian, eta 9 modulo horiek, ibilbide formatibo hori ere itxita egotea. Aipatu dituzu eskola teorikoak izango dituzula eta praktikoa baita ere, eta aparte bisitaldi batzuk ere bai.
Bisitaldi horiek ze garrantzi dute formakuntza honen barruan? Ba, nik esango nuke, jartzen badugu eskala baten, lehenengo izango zen praktikoa, bigarrena bisitak, eta hirugarrena teorikoa, Bate pentsatuko zuen aldrebez, ez? Karo, artzain ezara urtetzen urtebeteko grado hezkuntz bat jorratuta gero. Eta ez urtebeteko praktiketan, ez 5 urteko praktiketan. Osea, hor gu mahai gainean jartzen duguna da proposamen bat, eta base bat, ikasle batek ikusteko zer dagoen merkatuan, ze aukera dauzkan, eta ze modelo nahi duen norberak aurrera eramatea. Beti balore batzuekin, zan nahi dut, intensibismotik aldendu nahi dugu, ganaderitza estensiboan oinarrituko gara, modelo agroekologiko batean, eta ekonomi familiar batera zuzendua. Aipatu duzu baita ere, orain abeltzaintza estensiboa ingo duzuela eta ez intensiboa. Zer da zehazki abeltzaintza estensiboa? Bueno, estensiboa, hori ere mantra bada eta marka bada, ez? Hitz egin dezakegu ganaderitza estensiboa, semi-estensiboa, ze azkenean terreno horietan ez daukazu ganadua urte osoan kanpoan. Urrian ja, negua etortzen da, azaroan elurrak, bortuetan, eta logikoki jaitsi behar zera herrietara, ez? Eta, jaten emon behar diozu udan egindako larreak edo bedarrak, eta pentsua ere, hor lagundu egin behar da. Baina bai dago, esate baterako, 8-9 hilabeteko ekstensibismo hori, ez? Honek esan nahi du, animaliek larreak jaten dituztela, larreak jan eta mantendu eta paisaia landu. Horregaitik, dabiltzatela zikintasun edo guzti hori larreak jaten, ez dago kargarik, animali kargarik. Orduan, estensiboa hortaz hitz egin dezakegu. Ez duguna nahi da, 500 txerri amako nabe baten gaineko hezkuntza ematea. Ez, modelo hortatik pixkat, ez dugu ezer inventatzen, esan nahi dut, hau betidanik egin izan da, ez duguna nahi da hori galtzea. Eta zergatik egiten zaizuen garrantzitsua abeltzaintza estensiboaren alde egitea eta ez intensiboa, aipatu duzu intensiboaren gandik aldentzen. Zergatik da hori garrantzitsua? Azken finean, lehen hitz egindako esan buruz, ez da bakarrik hezkuntza, baizik ere modelo agroalimentario bat. Nik ez dut esaten intensibismoa ez dela beharrezkoa, hau da komplemento bat. Baina bai aukera ematea gizarteari kalitatezko produktuak mahai gainean jartzeko. Ez bakarrik, animali proteina bat lantzea. Beste tomate batzuk lantzen diren bezala, invernadore baten barruan, ez? Ez. Ze honek dakarrena ganaderitza estensiboa ere da filosofia bat, historia bat, jakinduri bat, patrimonio bat atzetik, baina epoka milenarioetatik. Esan nahi, hau ez da gaur eguneko aktivitate produktibo bakarrea, baizik honek dauzka gauza asko bere inguruan. Orain, egun hauetan izaten ari geran beroekin ikuste denoi pasatzigula burutikan aldaketa klimatikoa eta guzti horretan ze paper jokatzen du abeltzaintza estensiboak, intentsiboak? Zoritxarrez, adaptazio hori egin behar da ere. Gaur egun eta gaur adibidez hartaldeak jango dute gauez. Egunez baino, egunez egongo dia sartuta hor sasi baten azpian, ez? Eta hori aldaketa hori hor dago. Erruduna ez da abeltzaintza. Erruduna da gizakia. Bere kapitalismo sistema horretan sartuta dagoela aintzinetik eta gero eta merkatuak eskaintzen dituen gauza guzti horiek klima aldaketa gero eta areagotu egiten du. Orduan, ganaderitza estensiboa ere adaptatu egin behar da aldaketa klimatikora. Eta horretan ere jorratuko ditugu ibilbide formatibo horretan gaiak.
Aipatu duzu baita ere, abeltzainen lana ez dela soilik animalekin lan egitea, paisaian ere eragina handia duela. Ikusleentzako zenbaterainokoa da abeltzainen eta artzainen garrantzia paisaian? Bueno, pentsa, esaten dute ere, erleek desagertzen badia, gizakia desagertuko dela epe labur batean, ez? Nik asoziazio hori egiten dut, konparazio hori ere, ez? Azkenean, larreak, animalik gabe, herbiboro gabe, ez ziren bertan egongo, ez? Eta bertan dagoen biodibertsitatea ere, ganaritza estensiboak mantentzen du. Adibidez, atzo, transhumantzia bardeetatik erronkarira igotzen hasi dira, 2000 eta piku inguruko hartalde buru bat, eta horiek da egiten dutena da mantendu transhumantziako kainada hori. Eta hango semilla txiki horiek beraien gorputzetan ekartzen dituzte eta aldrebez ere, esan nahi dut. Hor dago mundu bat, hor barruan biodibertsitatetik ikusita oso garrantzitsua orain ikusten ari garena, ez? Orduan hori da funtsezkoa. Gidari eskolak, zuek egiten zuen lanarekin, lagundu dezakezue biztanleria herrietan eta landa eremuetan mantendu dadin? Hori da asmoa, hori da granito de arena esan dudan apixkat, ez? Azkenean, 8 gazte badauzkagu hor, eta horietatik batek instalazio egiten du eta errelebo hartzen du, jubilatutako beste abeltzain batera amortizazioa egina dago. Gero gehiago landu behar da, eta martxan jarri behar dugu beste bigarren promozio bat, eta barez, baina helburua hori da. Azkenean, gaur egun ez dago jaiotza hundirik, baiara hauetan, eriotzak bai, eta funeralak. Orduan, dinamika hori daroiagu aspaldi danik, eta esan bezala horri buelta ematea, ez da urtebeteko, ez 10 urteko, ez 20 urteko lana. Orduan, gutxika administraziotik, bertako sektore desberdinetatik, eta berdin zaite, sektore kulturala, gizarte sektorea, politikoak, abeltzaintzak, norberak, bakoitzak bere granito hori jarri behar du mahai gainean, pixkat eusteko honi, ez? Aipatu duzu, artzaintza askotan nik uste dut denok lotzen dugula, edo artzaintza asko ezagutzen ez dugunok lotzen dugula gauza oso tradizional rurala eta antzinakoa edo zarra. Eta zuk asko aipatu duzu, elkarrizketa honetan, modernizazioa, digitalizazioa, nola lotzen dituzue, nola sartzen dituzue gaur egungo hirietan eta ulertu daitezkeen gauzak eremu ruraletan? Azkenean, hiriburuak digitalizatuak daude. Mundu guztia dabe tabletakin, WhatsAppakin, telelana, hau eta beste, eta landa eremuan ere, ulertzen dugu beharrezkoa dela, artzainari erresteko bere bizitza muga batzuekin. Baina zu pentsa eta niri esan didate, ez dakit, 50-60 urteko artzainek esan didate, nahi izango luketela, 30 urte gutxiago izatea, digitalizazio hori edo teknologi hori izateko, sufrimendua galanta izan da. Ordu terdiko ibilbideak, ganadu hil mendian eta ez jakin non dagoen, hain mediatikoa den harrapagin hartz, 8 putren eragina ganaduan ere kontrolezina, eta erraminta hauek bai egia da lana erresten dutela, ez? Orduan, komponente hori sartu egin behar da, hor. Eta baita ere, kooperatibismoa, beraien artean, edo beste aukera bat da ere kontratazioak, administraziotik diru laguntza jartzen. Zan nahi dut. Azkenean, hor, ikasle batzuk daude artzain eskoletatik bere ikasketak martxan jarri nahi dutenak, eta adibidez aurten, Erronkari barrean, 4 ikasle hori daude lanean ustiategi desberdinetan, maiatzetik azarora arte. Eta, soldata duin batekin, eta
eta bere bizia hor egiten dute. Eta horrek aberastu egiten du, aberastu gizartea eta landa eremua. Neko, nola imaginatzen duzu abeltzaintza edo artzaintza hemendikan 30 urtera? Ideiek ez. Hori, azkenean David eta Goliat hor daude eta Goliat baten aurka gabiltza borrokan, bai sektoreak, beraiek, zen nik ez daukat askorik esateko, baina bai beraiek, eta askok ja toalla bota dute, baina beste batzuek bai nahi dute aurrera jo edo aurrera ikusi. Naiz eta metako kartela horri oso gertu izan, beraiek apustu hori egin nahi dute, ez? Eta Artzain eskola hau sortu da beraiengatik, eta askok dauzkate 60 urtetik gora, baina esaten dute, karo, niri zerbait utzi didate, nire atzekoek, nik ere zerbait utzi nahi dut, ez? Beste batzuek beste diskurso bat daukate, baina guazen honetara heltzea eta saiatzera, behintzat saiatzera. 30 urte barru, ez dakiz gertatuko den. Aipatu didazu, elkarrizketa baino lehen egin zuen edukietako bat, badela ikaslei tresna sozial eta emozionalak ematea baita ere, eta bueno, harrigarria da, ze normalean formakuntzetan ez dira horrelako gauzak sartzen. Zuek zergatik erabaki duzue hau sartzea? Bueno, ze da ikasgai estrategiko bat ere. Ez bakarrik abeltzainei edo artzainei zuzendua. Guztiok behar dugu horrelako erramintzak emozionalak eta sozialak ere, ez? Orduan, karo, bakardadearen kudeaketa oso ligatua dago pentsamenduarekin. Orduan, burua ere gelditu egin behar da, askotan. Ze artzainek dauzkate 1000 arazo egunero, eta hori kudeatzea, azkenean garuna izan behar duzu antolatua, ez? Orduan, erramintza horiek ere beharrezkoak dira, horrela ulertzen dugu, bakardadearen kudeaketa, konfliktuen resoluzioa, azkenean hiriburu bateko harreman sozialak edo gizarte harremanak ez dira berdinak landa eremukoak direnak. Herri txiki infernu handi esaten dute, ez? Hori horrela da. Eta hori kudeatu ere egin behar da. Eta horrela beste erraminta emozional eta sozial asko sartzen dira ikasgai horretan edo modulo horretan. Artzain izatea, zer da gehiago, lanbide bat edo bizimodu bat? Nik uste dut lehenengo bizimodua dela eta gero lanbidea dela, ez? Argi dago errentagarritasun bat egon behar dela atzetik, bestena ez dauka zentzurik, baina bizimodu bat da. Eta batzuk jaiotzetik bizi izan dute bizimodu hori, eta beste askok, edo beste batzuk, bizimodu hori nahi dute. Frogatzea, beste gauza bat da, gero aurrera jotea, baina behintzat aukera hori izatea, ez? Orduan nik esango nuke bizimodua dela. Zer esango zenioke landa eremuan bizi nahi duen, lan egin nahi duen, edo landa eremuara gerturatu nahi duen gazte bati? Lehen esan dizudana, ez dakit zein den hobea, fabrika bateko kade produktibo baten egotea, edo natur inguru baten zure bizi proiektua garatzea baino. Horretarako erraminteak eta baliabidea jarri behar dira mahai gainean. Baina azkenean norberaren askatasuna eta zubirotasuna lantzea oso garrantzitsua da, ez? Eta aukera hori hor dago, ez da erreza. Ez dago hasi inore hori, ez? Engainatzera. Ez da erreza, baina saiatu egin behar da. Zein da gidari eskolaren ametsa edo helburu bat? Ametsa, orain, epe laburrean da, proiektua konsolidatzea edo ematea estabilitate bat eta martxan jartzea, hau honetaz hitz egin dezakegu datorren urteko ekainean, lehenengo promozioa amaitzen danean, eta epe labur edo batera, erdi epe batera, asmoa izango litzake, gero eta ikasle gehiago matrikulatzea. Orduan horai gabiltza difusio hau ematen,
modan jartzeko ogibide hau. Ez gu bakarrik, baizik eta artzain eskola guztiek, ez? Eta ja badabiltzate ikusten hiriburuetatik eta gazteak, beste ogibide edo lanbide aukera bat dela. Ze beti izan da, egon da hor, eskutauta eta denostatua, eta helburua da jarraitzea urtero, ze baita ere finantziazioa bilatu egin behar da, eta hori ez da erreza, esatea, lortzea, eta hortan gabiltza. Orduan, estabilitate hori ematea, gizarteari esatea beharrezkoak garela, eta administrazioari ere esatea hor gainean errekurtso ekonomikoa jarri behar direla hau aurrera eramateko, zentzuarekin eta buruarekin, eta kolore politikoak alde batera utzita. Horren urterako utziko dugu orduan zita, ikasle batekin ere etortzen baldin bazera, bukatzeko Eneko, argi dagoena da, gizarteak geroz eta urbanistagoa dela, metropolietan elkartzen gara, HTA ere bertan dago, kaldera pasa egin zaila. Eta oraintxe bertan aipatu duzuez, gogoratzea artzainak beharrezkoak direla. Zer gertatzen da artzainak galtzen baditugu? Ziur aski, hor kate bat izango dela, artzainak galduko dira, patrimonio bat galduko da, jakinduri bat galduko da, paisai bat galduko da, kalitatezko produktu bat, elikagai bat galduko da, gauza estrategiko eta funtsezkoa den gauza bat galdu egingo da. Eta zertan bihurtuko garen, ez dakit, automata batzuetan. Mi esker Eneko gurekin egotegatik gaurkoan. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, bakarrik hori animatzea jendea, ez soilik gazteak, ez dago adin mugarik, orduan, informazio gehiago nahi duen orok, deitzea daukate artzain eskolara, astelehenetik ostiralera, edo, Instagramen gaude, web horria daukagu, eta gu zabalik eta pozik egongo garela beraien galderei erantzuteko. Preskripzioa aipatu dezulen irekita dagoela, animatzen dugu jendeak kuskusatzera eta izen ematera. Beraz, hurrengo urtean ikusiko gara, Eneko, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengo arte. Eskerrik anitz. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea eskua aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur ez dugu aldaketa handirik ikusiko. Bero egiten jarraituko du, baina maksimoak gradu batzuk jetxiko dira, batez ere kostaldean. Zerua tarteka hodeitsu egongo da, beho-hodeiak izango dira nagusi kostaldean. Arratsalde gauean, bero-hodeiak ugarituko dira eta trumoi ekaitzak botako ditu non nahi. Gainera, tarteka gogotik bota dezake, haize zakarrekin eta txingorrarekin. Temperatura maksimoak 25 gradu ingurukoak kostaldean eta 30 eta 35 gradu artekoak barnealdean. Bihar temperaturak gora egingo du. Kostaldean brisari esker beroenak 30 gradutik behera geldituko dira, baina gainontzeko lekuetan 35 gradura helduko dira, eta hortik gora ere joan daitezke. Zeruan hodeiak eta ostarteak agertuko dira, eta egunaren lehen orduetan beho-hodei batzuk agertuko dira ipar partean. Arratsalde gauean bero-hodeiak garatuko dira eta zaparradak eta ekaitzak botako ditu, eta txingorra eta haize bolada gogorrak izateko probabilitatea handia da. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta astelehen arte. Asteburu ona izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu.